Industria, gure ekonomiaren oinarria da aspalditik. Industria guztiz zerrotua dago gure lurraldean. Ehunka enpresa txiki eta ertainek bultza egiten dute egunero Gipuzkoan aberastasuna sortzeko, milaka herritarrentzako enplegua eratuz. Mundu osora esportatzen duten enpresa espezializatuak dira. Egun, industria aurreratua da etorkizuna teknologia, negozio eredu eta ekoizpenari dagokionez. Horregatik, ekonomia sustatzeko eta enpresei laguntzeko duen konpromisoari jarraiki, Gipuzkoako Foru Aldundiak eraldatze hori indartu nahi du. Enpresa eredu lehiakorrago, berritzaileago, jasangarriago eta eraginkorrago bat lortzeko. Gure helburua da inorratzean ez geratzea. Ez enpresak, ez da pertsonak ere. Gizarte solidarioa gara. Horregatik, elkarlanean oinarritutako programa berritzaile bat osatu dugu. Gipuzkoa 4.0 fabrikazio aurreratuko sarea. 4.0 industria ekoizpenean eredugarri diren enpresen esperientziak aztertu eta zabaldu nahi ditu egitasmo honek. Industria eraldatzeko bidea hemen da. Batu nahi? Laugarren industria iraultzarako prest.